Gaurkoan, betidanik Euskal Herriko mugimendu feministan murgilduta egon den Amaia Zubieta dugu platoan. Ongi etorri, Amaia. Mila esker gonbidapenagatik. Noski, bai, hor geneukan programa eskuartean, eta ari ginen, eta esan ziaten, Amaia, betidanik egon da, ez? Hemen, deitzen diaz, askotan esaten dut ez naizela feminista bakarra, badaudela asko, baina ni jubilatu egotearekin, denbora libre gehiago, eta gazteak, lana dela eta militantzia dela denbora gutxiago ni baino. Hori da, ez? Eta baita ere, esperientzia baita ere, ez? Adinak ematen izu esperientzia gehiago, ez? Puntu bada. Puntu bada. Zerbait da gutxienez, hori, adin bat izatea, bai. Bai, ez, badirudi gaurgo gizartean emakume, ez, 50 urtetik gorako emakumea, ja, badirudi... Zenbait gauzetarako bai, baina, egia dela, adinkeria, gai badela, mingarria, emakumeak langileak izan garela eta militantzian eta hola, iristean momentu batean nun baztertzen zaituzte eta hola, baina egia esan, ni beti esaten dut eta gainera, ez dut ala sentitu mugimendu feministan, beste espazioan bai. Beste espazioetan, ja beti hau txarra zer esango duen, zelolokeriak esango dituen. Baina egia esan, ni sentitu naiz beti oso ongi onartu, oso ongi moldatu naizela gazteekin, eta beste aldetik, nik nietzako opari badela egotea indarrez beteri dagoen jendearekin eta freskotasuna, ideiak eta baina baita ere entzuten dutela nire esperientzia eta esaten oso polita eta baina hau eta hau, egia da. Interazio interesgarria eta, askotan ez dutela nire alabaren adina, baizik eta nire joak izan daitezkela, ez? Baina oso gazteak. Baina, nik egia esan eskertzen dut olako espazioan egotea eta hor adinkeria ez dut nabaritzen. Claro. Azkenean mugimendu feminista baita ere hori du helburu, ez? Hori da, denak integratzea eta baita ere genealogia kontutan hartzea eta gure leloen artean dela garenak gara izan garenerako. Orduan, egia esan kontutan hartzen dela esperientzia hori guztia, ez beti, baina gehienetan bai. Bai. Eta betidanik egon zara mugimendu feministan murgildua, txikitatik, gaztetik edo... Bai, nahiko gazte, esan nahi dut, ni lehenengo kontaktuan mugimendu feministan izan zen Madrilera, joan nintzenean ikastera 19 urte nituenean, 70 markadan eta horazi nintzen talde feminista batzuetan. Gehien bat, mugimendu feminista eta mugimendu sozialaren tarte bat, alfabetatze proiektuak, beste emakumeekin egoteko eta bat. Baina gehien bat izan zen Italian bizi nintzen 5 urte, eta hor izan zen nahiko flash, hor zegoen berdintasun feministen motik gentozen, eta hor indarrean zegoen zen el feminismo de la diferencia. Eta nolabait goraipatzea emakumearen desberdintasuna, gizonekiko desberdintasuna. Eta gu beti pensatzen dugunan berdintasuna zen helburu eta hor zen desberdintasunak markatzea eta goraipatzea, ez? Ustargarria direla, baina direla beste enfoke guztiz ezberdina, eta nietzako, horko praktikak ere, eta neko arrotza ziren niretzat, eta kostatu zitzaidan, eta egia zen itzuli nintzenean Italitik berriro beste motako feminismoarekin murgildurik ibili naiz, baina bai. Eta
zuk uste mugimendu hori beti egon dela Italian eta jarraitzen duela, edo zergatik badaude ezberdintasun horiek herrialdeen artean? Bueno, baita ere, teori mailan, izan direla teoriko filosofak, frantziarrak, puntu bateraino italiarrak, edan zuten iturrietatik, hemen baita ere badago, baina nahiko residuala, ni batzutan, formakuntzan eta olakoak baita ere badaude teorikoak ilortatik, baina hemen nagusitu dela, gehien baita ere olako 70 hamarkadan eta hemen sortu zenean mugimendu feminista potente estatu espainiarran izan zen, lege mailan ere olako desberdintasuna zirela, ezen aipatzea momentu honetan, ze estupendatze gaudela emakumeak eta baizik eta zegoen behar, oinarrizko beharra eskubide legalak lortzeko, orduan, lerrokatu ginen bide hortatik, ez? Osea, behar sozialen araberaz nik uste ni hemen, suertatu zela. Eta, nik esan ez nuen sakondu zergatik hartu zela bide hori hor. Baina egia esan teorikoak edola, azpimarratzen zituzten, ez zeuden berdintasun legalaren alde noski zeudela, baina gehien azpimarratzen zela, askoz bidea zen, agian, emakumen arteok baita iritsi gara honetara, sareak indartzera, errekonozimendu soziala eta desberdintzea ere harro sentitzeko zaintzaile lanagatik eta beste gauzak, ez? Eta agian igual bueltak ematen duzula eta etortzen zarela ez dugula, nik orain bueltak ematen gai honi, kristalesko zabaiak, eta esaten duzunean, nik ez dudala nahi gizonezko eredu kaskarrak imitatzea. Orduan azken zergatik esaten dizut ez dira kontrajarria, baizik eta ostargarriak. Bai, eta gainera, azkenean baita ere zaintzaren goraipamena, beti emakumezkoekin lotuta egon den gauza bat, edo zenbait emakumezkoen lanbideak berez izan direnak, sozialki orain ere ari gara horretan, horiek ere goraipatzen eta pixka bat horiei balioa ematen, indar gehiena hortan jartzen zen une horretan, Italian, gutxienez, nire esperientziagatik, baina nahiko, niretzako ideologikoki ez nintzen bat, gehien bat esentzialismo batean, ez? Horrela garela emakumeak, horrela ere gizonezkoak. Ni pensatzen du, askotan dela interazio soziala sortzen, ez dela sorrera horrela garela baizik, eta dila interazio sozialan nolabait bide bat eraikitzen ditugulak, bideak eraikitzen ditugulak. Eske, nire ustez ere generoa batzutan performance moduko bat da, azkenan ikasten dugun zerbait, eta gainera mugatzailea, betidanik esaten baldin badizute horrela izan martzara gustatu behar zaizu eta hauek dira zure bideak, azkenean hori zuri muga jartzen dizkiozu zure buruari, ez? Lehenengo momentutik, hori da, orduan, zentzu horretan, bai. Eta gero aipatu duzu, eta hori interesgarria da, kristalezko sabaiaren kontuarekin askotan esaten dugu, baina gero, lidergo kargoak hartzerakoan, edo talde bat lideratzerakoan, badirudi, badagoen modu bakarra dela hori izan duzuna, azkenean ezagutu ditugun modu oso maskulino, autoritario eta pixkat bortitz batzuk, eta igual badaudela ere beste modu batzuk, ez? Edo eraiki behar ditugun beste moduak. Niretzako interesgarrina gai honen inguruan da, ikustea erreferenteak behar ditugula, eta askotan ez ditugula izan, aurreko belaunaldikoak, nola bat zen, espazio guztiak okupatu beharko genituzkela, ez? Baina, eta hori zalantzarik ez, baina lidergoaren kontua izaten denean, hor topatzen ditugun baita ere, beste referenteak behar ditugula,
eraiki behar dituguna referente horiek. Eta ni oroitzen ez beti, 80 hamarkadan, Celia Morosek esaten zuela, boterian iritzi ziren emakumeak garai horretan Thatcher edo olako emakumeak eta hola, bera deitzen zien becarias desklasadas, gaztelaniaz, ez? Nola baiteko, ematen zuela, aukera eman dietela gizonezko munduan lidergo izateko, baina egiten dutena dela ahaztea azkenean aukera bakarrekoa eta ez emakume oso, talde osoari, eta gero erabiltzen dutela lidergo hori baitare modu antidemokratiko, maskulino, bortitza eta bar, ez? Eta bueno, hor gai honen inguruan feminismo egin denean, azkenean gutxi egiten da hortaz, egiten gehien bat nolabait, honengatik, komentatzen genuengatik, ze eredu, emakumen ereduak izan ditugun, erreproduzitzen duten rolak maskulinoak, potere iristen direnean, azkenean hori bihurtu da tresna bat gure kontra, efekto bumeran izan duelako, emakumeak iristen zaretenen potereak berdin edo okerrago erabiltzen duzuela agintea. Orain ikus dezakegun Isabel Ayuso, gero dago beste ereduak, eta egia dela, ez dela bakarrik lidergo hartzea, baizik eta ze nolako balio ematen diogun lidergo horri, edo zer referentea eman nahi diogun. Benetazko eraldaketa bat egoteko, ez? Bestela, ni berdin zait poterean egotea emakume edo gizonezko gauza berak egiten badituzten. Baizik eta gaina emakumeak izatearekin ez da suposatzen feministak direla. Ez, baitare, hori da beste gauza. Hori da beste gauza, eta baitare ez dutela, baitare hausnarketa bidea egin dutela, baizik eta ulertzen dutela modu pertsonalean. Eta orduan, bai beharrezkoa ditugun beste lidergo motak, baina lidergoa pentsatutak beste paradigmetatik, beste balioetatik, eta bar. Eta horrek, nire uste, iturria mugimendu feministatik dator, nire uste eraiki dugula beste moduak, elkar egoteko beste moduak, elkar eraikitzeko bideak beste moduak, elkar zaintzen, empatia, inor utzi gabe alboan, gutxienez saiatu. Ez ezin dugun hori medaia jarri dena mundu perfektua dela, baina egia esan, militatu bitugunak talde mistuetan, eta eskertiarrak, jatorrak, eta nahi duzuna, eta feminismoan, edo bitan, erabat ezberdina dela. Izan daiteke espazioak aberatsak ez dut esate zen, interazioan, baita ere gaztetatik beste espazioetan militatu bitute ere, eta egia esan, aberatsa izan arren, greba feminista antolatzean eta erabaki genuenean, erabaki gogorra izan zen, eta eztabaidatsua eta hola esatea greba orokor feminista egitea, eta inplikatzea baita ere gizonezkoan, ez eta lidergo emakumeak izan baita ere erakusteko beste lidergo motak zirela, lehenengo gauza esaten genuen, ze alperkeria. Hau batez, kolektibo guztietan, eta baren hartu behar dugun berriro hori labor pedagogika eta kontatzea liburu osoa gizonezkoai, eta hori, egia da, komplikatua da. Bai, beti hasieratik hasi behar izatea, ez edo lehenengo mailako feminismoa. Oraindik ez dakite hau, mesedez. Bai, batzutan baitaren nik uste, hori gertatzen da, nik uste mugimendu sozial edo presioa sentitu duten kolektibo guztiekin, ez? Behar dutela azaldu 1001 aldiz, baina benetan nik uste ez gainontzeko ez dutelako ulertzen, ez dutelako interesi jartzen ulertzeko, ez? Osea, azkenean, hau gertatu daiteke ere, oroitzen naiz duela guzti izan nuen elkarrezketa bat kuadriako batzuekin, eta eskeni transexualitatearena ez dut ulertzen. Baina ez eta esplikatu, ez duzu, onartu eta jazta. Eso, exactamente, ez? Bai, badakit onartu behar duena, baina ez dut ulertzen. Osea, esaten nion, zu argi duzu zer zaren, edo ze sentitzen zaren, edo ze, listo, transexualitatearen prozesu egiten duen pertsona batek,
eman diote genero bat, eta bera ez dago horrekin ados, orduan ematen du prozesu bat. Zuk uste duzu hainbizitza zaila daukagula, ja, jarriko garela gure generoa zalantzan jartzen ez balitz horrela, osea, esaten didaten horrelako, osea, astakeriak, esken ikuste orain modan jarri dela, eta adibidez orientatzaileen gana joaten direla, kasu gehiago egiten dietelako horrelako gauza. A ber, izu. Osea, zer astakeri esaten ari zara, zuk uste duzu horrelako pertsona bat atentzioa, osea, ez? Osea, oso prozesu zaila da, ez? Baina, karo, zu privilegioa dituzunean, ez? Ez duzu ez da kuestionatzen privilegioak dituzula, hori hasteko. Bai. Baina bai, horrelako asuntoa zailak dira, atzetan niri pazientzia agortzen zait. Hasieratik esplikatu behar izatea ez, horrelako gauza ez, sinpleak ez. Pues hori zen, greban eta orain hasi behar dugula, zer diren zaintzak eta ez dakiz zergatik beraien dutela privilegio, kuko egin behar ditela privilegio, eta eta gero, bueno, pues, justu feminismoan espazio mistoak eraikitzea, eraiki eta itzi, porque pensatzen duzula hori modu puntual batean eta helburu zehaz batekin, hori ezin dela, gu jarraitu behar dugun geure artean bideak eraikitzen, eta nahi badutela beraiek eraiki dezaten. Beraien bidea, baina gainera espazio mistoetan ikusten duzula, ez dago modurik izilarazteko gizonak. Azten dira, eta lau dira, eta gu egun berdin dela, lauak izango dira, lehenengo ekiz egiten dutela, denbora gehien erabiltzen dutena, eta igual tontokeriak esateko, baina ezin dire izilik egon. Eta hori, ia da alpertzen. Adina batekin, beste alditan gertatu zaizunean, zaten zuna, nahiko. Eta, zuk uste oraindik kuestionatzen direla espazio ex-mistoen beharra? Ez, ni oroitzen naiz greba, 2018ko greba, lehenengo greba feminista antolatzean eta hola, adibidez, neska gazteak, institutokoak, 15 urtetakoak edo hola, antolaketa espazio hori alde egin zuten, gizonezkoak onartzen ez genituelako. Beraiek, eta oraindik gazte batzuen artean, eta hor duzu Italia adibidez, espazio mistoa eta ez feminista, emakumea dira edo indarkerien aurka eta hola, baina ez dutela onartzen espazioak ez mistoak, ez? Eta askotan gazteak idealizatua dutela, gazteak izatearekin edo igual hausnarketa batzuk egin dutelako, beraien mutilak dira larrepera eta beraieri gabe ezin dutela bide propio egin. Eta horregatik, kuestionatzen dela gazte askoren artean espazio mistoak ez direla beharrezkoak. Bai, hori bueltatzen ari da, ez? Bai, eta gainera, eta oso, diskursoan, indarkeriaren aurkako diskursoetan, lehenengo alditan, orain ni ustez nahiko bere ganatua dagoela, baina orain dela 4-5 urte hasi ginean indarkerien aurkako plataformek ideoak esanez, nahikoa dela, ez direla monstruak, ez ezagunak, ateratzen direla, eta hori, espazio hori, irudi hori inposatu nahi digute, baina benetazko indarkeria pairatzen dugula gure gertukoei, gure bikote horiak, kuadrillakoak, lankideak, eta hori, uko egiten zuten. Bai, gertatuko da, azkenean, kasuistika osoa mahai gainean jartzen duzunean, eta bestea, baina niri ez. Nire anaia kuadrillak ez dakiz dira, lo más. Baina zenbakiak ez dute ematen, ez? Ez, realitatea hor dagoela, ez? Eta justu izan zen indarkeriaz eta aurre egiteko egin zela topaketa emakume mundu martxan aterkipean eta hola, justu neska gazteen, Euskal Herriko neska gazteen ordezkariak esaten zuela,
gogorra izan zela, orain ja ez dela kuestionatzen, gutxienez plano teorikoan, praktikon oraindik kostatzen dela, onartzea realitate hura, neska gazteak, eta hori militanteak, hausnarketa sakonak egiten dituztela, eta dena kuestionatzen eta mahai gainean jartzen dutenean, orduan. Bueno, eta logikoa da, gogorra da, ez? Gogorra da, bai. Onartzea, ez? Gure inguruko gizonak ere, pues, izan direla edo badirela, pues eso, agresoreak, ez? Baina hala da, ez? Pues hori, gure patriarkatu seme osasuntsuak. Hori da. Azkenean, nik uste guztiok garela matxistak, bai? Jaio gara gizarte honetan, eta horrela zitu gara, ez? Eta gero, badago jendean lanketa bat egiten duena, hausnarketa bat, eta horretan lantzen dela gero eta gutxiago izateko, ez? Azkenean, baina baita ere emakumezkoak, ez? Bai. Eta gero gertatzen da baita ere, azkenean zu sentitzen duzunean opresio hori, ez? Emakume bezala, igual gehiago lantzen duzu, ez? Eta igual gizonezkoa privilegiatuagoa denez, ez du hainbeste lantzen, ez? Eta nik uste hori gertatzen dela opresio guztietan, baita rasismoan ere, azkenean gizarte rasista batean bizi gara, eta guztiok eta gu geuk ere rasismo egiten baduzu nolabaiteko hausnarketa, egiten duzula, batzutan bildurgarria, eta egin dut hau, eta esan dut hori. Eta lehenengo pausua da onartzea. Eta ez tapatzea, ez estaltzea, noski. Honekin jaio gara eta honetaz ikasi dugu, eta desikasketa bat ez edo egin behar dugu, gauza hauek alde batera usteko, ez? Baina gogorra da, baina onartu behar dugu. Ze bestela horreko kristalezko zabaiak eta guzti hauek ezin izango ditugu apurtu, inoiz, ez? Lehenengo pausua da onartzea eta ikustea errealitatea, ez? Ez dakizu zure bizitzan, orain hitz egin dugu gaztei buruz, orain, zu beste adin bat daukazu, ez? Ikusi dituzun kristalezko zabai ezberdinak adinarekin lotuta daudenak. Hau da, haurtzaroan batzuk, gaztaroan beste batzuk, eta oso espezifikoak direnak adin batzuk konkretu batzuetan. Ni ustez, alde batetik dira bi gauza gurutzatzen dira, adina baina baita ere garaiak, nahi dut. Orain, 60 markadan edo, nire gaztaroan eta 50 urte pasa dira, orduan baita ere gauza asko aurreratu dira, eta igual aurreratu dira pensatzen duguna baino gutxiago, ez? Ni horitzen naiz nire kidekin eta hola, kide gazteekin askotan feminismoz hitz egiten edo hola, konturarazteko benetan orain dauden diskriminazioak zaila zen, baita ere jende asko bizi da orain, berdintasun legala dagoela eta gure garaian, non zegoen gehien bat, ni lehenengo alditan, aurreko ideiarekin amaitu nahi dudala, ni kide batzuekin, sindikatuan lan egiten ari nintzenean oso gazteak, bizi ziren, Walt Disney berdintasun herrialdean. Bai, porque igual ikasketak egiteko arazorik ez dutela izan dutela baita ere eremu publikoan lan egitearekin oposaketak gainditzen badituzula, ez dituzula, hola, zure bizipen gordinetan ez dituzula holako diskriminazioak, baina kendu behar dela pitin bat ideia hori eta orduan azaleratzen direla mila diskriminazioak existitzen direla. Ni kontziente izan nintzen, lehenengo alditan, nire ustez 10-12 urte nuenean, nire amona bizi zen Madrilen, eta urtero jaten ginen, nire anaia arrebak amarekin, aita ez, gelditzen zen lanean, amarekin joaten ginenean, Gabon aldean, Gabonak pasa eta gero, erregeak eta hola Madrilera. Eta ben galdetu zioten, eskatu ziotenean, bere senarraren baimena bidaiatzeko. Bazuen, eta nola behar duzula baimena, eta ni inozoa esaten, galdetu nion ni amari. Baita aitak, baita ere bidaiatzen duenean zure baimena behar du. Eta hori izan zen nire galdera. Ostras, Ez. Eta zergatik ez. Eta horan, izan zen, eske emakumeak eta horan ja konturatu nintzen, baita ere hurrengoa zen, kontu korrente irekitzeko bai bion izenean, baina senarraren sinadurarik gabe ezin zuela ez da ere bere dirua disponibilitate izatea. Eta orduan
11 urte, ustut, 12 urtez nuela oraindik hasi nintzenean, eta ja, hasi nintzen zutzen. Eta ni oroitzen ez, 14 urte nuenean, nire naia bazuela, 9 edo hola. Eta orduan, edozein gauza ja ni jartzen nintzenean, baina ez dago eskubiderik, eta bera txintzatzeko beti nireatzen jartzen zen, feminista, Bai, esaten zizun? Bai, bera 9 urtekin tania 12 edo hola, orduan, bueno, horrela zen etorra. Baina orduan kontziente, ze diskriminazioa zeuden, bidaiatzeko, zure dirua garai horiek esateko. izan ziren, ez, la pena, ez? Eta ni ez nituan jaso, baina lekukoa izan nintzen, ez? Eta geroago, bueno, ni baita ere irakaskuntza lan egin nuen, bide hori, bide publikoan posizioen bitartez berdintasuna duzula. Hori bai, baina gero, hasi nintzenean lanean hemen, hola, baita ere, oso mundu jatorra, euskal munduan, udal ikastolan, eta bar. Baina gizonezko ziren laurden bat edola eta hiru laurden ginen emakumeak, baina beti zuzendaritza izan dutela gizonezkoak. Eta esaten zenuen emakumeak batzutan direla aurka jartzen zuela. Nik errebendikatzen nuen ez diru gehiago kobratzea, baizik eta denbora libre izatea. Arduraren truke. Ez duzula egon behar 50 ordu ardura ongira mateko. Agianik 40 baino nahiago dut 35 eta izatea denbora gehiago eta egoteko buru belarri horrekin, baina nik ez dut nahi plus bat ez daki izen batekoa. Eta orduan baldintza honekin nik asumituko nuke zuzendaritzan. Ez que emakumeok ni garai horretan 30 urte gehienak emakumeak, gehienak haur txikiekin. Claro, hori beste gauza bat da. Egiten dugula, eta, bueno, ezen planteatzen, ni izan nituen lankide guztien artean, bat bakarrik hartu zuen bera eszedentziak edo lan murriztua aurrak zaintzeko. Bat ezagutu dut, nire inguruan, ez? Eta orduan behar genuen zen denbora. Ardure, eta ni pentsatzen du, jende asko ardurei inolako bildurra ez zuela. Baina ez zuela nahi dela, bere bizitza bihurtzea bakarri lana. Claro. Ez? Eta orduan ja, horazten zara ikusten, paradigma ezberdinetatik abiatzen garela. Nahi dugula, eta gero, nik ja beste garaian, hor eraman nuen, gehien bat denbora, lanaldi murriztuak, nire bikotearekin baita ere orain zuk orainik, eta olako borroka genituen, eta partekatzen genuen emakumea baita ere, olako borroketan geunden aurrera eramateko gure bizitza familiarra, gure bikotearekin lana, eta bar. Bai, zuek zarete baita ere, nik uste zuen adineko emakumezkoa zaretela baita ere generazio bat, non, feminismoaren bitartez lortu zenuten, hori lan mundura hau bete hor sartzea, ez? Eta hor, hori, etxean gutxiago geratzea eta profesionalizatu gehiago lan munduan, baina, gero karga guzti hori zuen gainean zegoen, ez? Jarraitzen du, baina nik uste zuen generazioa izan zela oso espezifikoki igual gehiago, bai. Gehiago zeukana, bai, etxean ezen ezer aldatzen ez, edo, arlo pribatuan, eta lanean bai, eta bat zirudien, berdintasun bat zegoela, ez, ja, bat zeuden lan munduan, eta ja, lan egiten zuten berdin, baina, gero kargazen berdina, eta gainera... Aitarik usten etzen genuen pribatuan, noski, eta bai, kuestionatu bai, Ez que bestela, eta gainera, ikusi duzula, iraun baduzun bikote batekin dala, ala-ola, perfecto inorez da, baina ala-ola ulertu duela, eta bere moduan, partekatu duela bide hura, eta bestela bikote askok hautsi direla. Bai, hori noski, baina esan nahi dut gehiago, azkenean, daukat ere ama buruan, ez? Azkenean, orain ikuste emakume gehiago daudela eszedentziak eta hartzen, eta bere zaintzarako ere bere momentua hartzen, lana utzi, ez da zer gertatzen, ez? Baina momentu horretan zen, gaude profesionalizatzen ez dut lana utzi nahi, gainera asko gozatu zaigu hau lortzea, ez? Eta orduan hori,
eszedentzia bat hartzearen diot, zentzu horretan, Bai. arlo pribatua ez bakarri bikotekidearekin, ez? Baizik eta baita ere amatasunaren kontuarekin edo profesionalizazioaren, horretik esatera nahi, ez? Azkenean, Ez, eta gainera, pensatzen genuen, eremu publiko oso importantea zela, egiten duzula ahuldade minimo bat, eta ni, horretaz adibidez ni oso kritikoa naiz oraingo amatasun intensiboarekin. Ustez, egin dugula atzerapena ikaragarria nire ikuspuntuarekin, eta dependentzia izugarria seme alabaren gandik, eta nolabaiteko bizitzarik gabe, zure bizitza sekuestratua izatea urtetan amatasunaren izenean. Zure ustuz asko aldatu da zentzu horretan? Bai. Ez orokorra, baina badago, eta gainera ezin dela ez da kuestionatu, ez da eztabaidatu, eta bar, eta arrazoi guztiak eta dutelako, eta bar, ez? Baina hori, ditia ematea, ez dakit, 5 urte arte edo, lo egitea demanda, hori ez dela eramangarria. Eta olako historiak nire ustez, azkenean, una mistifikazioa izugarria amatasunaz, eta ez dutela, ni pensatzen dutela, ez dutela seme alabek independienteak lortzen, eta gaina dependentzia emozionala izugarria sortzen dela hildo hortatik, eta baina, eta ni feminismo ikuspuntutik atzerapena itzela ikusten dut. Aurrekoan, inpaktatu ninduen gauza bat entzun nuen, neska bat, gazte batek, esan zidan, nahi dut ama izan, niretako denbora izateko. Hau da, ikusten nahi ditut, ondoko emakumeak ari direla eszedentziak eta denbora eta hartzen bakarrik zaintzarako, ez? Seme edo alaba baten zaintzarako. Begira ze beste erritmoa jarraitzen ari dudan, ez? Hor uztartzen dira, ez? Nik uste, bizigaren kapitalismo, produktietararen kapitalismo horretan, ez? Eta baita ere, patriarkatua hori argi dago, ez? Baina, ezkenan, gurpil horretan sartuta gaude, haina tope gaudelakin, eta bapatean ikustea amatasuna denbora izateko puntu bat da, ostras, amatasuna dakarren lana, da izugarria, nola zauden hori ikusteko bidea modua. Lasaitasun unea bezala. Lasaitasun unea, eta baita ere, ez, hori, esaten duzuna igual, ez, azkenean sartzen zara horretan, eta inorrezin dizu exigitu, ez dakite, zituen nik uste, ez dakit, kapa edo asko esaldi horrek, ez, analizatzeko gaurko gizartea. Baina, nik adibidez, inpaktatuan nengoen, sindikatuan lan egiten nuenean eta konsultak eta hola zirenean esaten zuten, ama bat edo ama bat izan nahi duena zuretzat. Eta, esateko jasken esateko, aizu, haurdun egotea ez da gaixotasuna. Badago, haurdunaldean arriskoan eta arriskoak haurdunaldian. Haurdunaldian arriskutsuak eta arriskoak haurdunaldian. Baina, ez hau dela haurdun gelitu zarela eta kotoien artean bizi izan behar duzula. Gainera, bada, momentuak gainera, energiaz beterik eta hola, igual molestia batzuk duzula ja amaieran eta hola, baina bestela, dago polita bizitzeko momentu horiek eta hola, eta ez dira inkompatibleak lanarekiko. Lan gehienetan, izan daiteke lan batzuk igual neketxoak eta barez. Eta gero, ni oroitzen naiz, behin, ez izan niri gertatu baizik eta lankide batek Gasteizen izan zion. Uste dut, haurdun nahuela, zer egin behar du ja, ez lan egiteko, eta ulertu genuen ja, ez dakit, orain soldaduzka ez dagoelako, baina bestea semea soldaduzka joan arte, edo olako zerbait, ez? Orduan, guretzako lorpena zela lan munduan, lan publikoan egotea, eta baita ere asmatu behar genuen, nola partekatu lan publiko eta lan pribatua eta hori dena, baina da, hemen ikusten du dela inkompatible izango balitz bezala. Edo naiz ama, eta ama intensiboa,
Claro, eske... Edo, naiz langile. Horri buruz ari nintzen, ez? Claro, Ja, ulertzen dute, bai. nola ikusten duguna matasuna gaur egun, ez? Baina, Badela, eta bada, osea, eta ez dute esaten ez dela lana, eta lan handia da, eta gainera, bueno, bakarrik baldin bazaude, ja, askoz ere gehiago, ez? Bai. Baina bai, ez dakit, bai. Ni hori desberdintasun handia ikusi nuen. Eta gero diskriminazioa, nire lan azken urtetan eta ora, nire itzen nintzenean espazio batean, berehala izan nuen ardurak, botzeramailea izatea, eta nuni botzeramaile gehienak gizonezkoak zirela, orduan berriro joaten nintzen nahiko mundu, sindikalismo nahiko mundu maskulinoa dela, eta baita ere nola, eta ze aliantzak bilatu eta hola, beste ereduak proposatzeko, eta lehenengo barnean, eta gero baita ere beste makumekin sindikatuetan aritzen zirenak. Eta barnea, ni espazioa, hasiera batean esaten dugu, ze arrotza den nau niretzat, ez? Baina egia esan, eta hori, nire sindikatua lehenengo identitate 70 markadatik zela, feminista zela, eta estatutotan eta araudi guztietan parekidetasuna ezarrita zegoela, praktikan gero kostatzen zen, baina, emakume idazkaritza, orain idazkaritza feminista, organo eraginkorra zela, eta orduan esaten bagenuen horrela egiten zen, eta orduan aliantzak eskerra bagenuen espazio hori, emakume idazkaritzan edo idazkaritza feministaren espazioan un konplizitate aliantzak nola planteatzen dugun horrela eta inposatzen genuen gure irizpideak, eta hori niretzako izan zen oso hausnartu denak elkarrekin eta gero estrategiak bilatu eta oso bide interesgarria izan zen, eta gaina kontura arazteko espazio gizonezkoei pentsatzen zutela zirela, berdintasunen jainkoak edola oso urrun zegoela paradigmatik, ez? Eta, baita ere, poteria normalean, modu batez edo bestez, baita ere gizonezkoa zuten, eta buelta ematea honi, eta suposatzen zuenarekin. Eta nire ustez, bide polita eta eraginkorra izan zela. Claro, bai, azkenean sindikalismoa izan da betidanik oso mundu maskulinoa, ez? Bai. Hasi ez delako gehien bat fabriketan, ez? Eta fabriken... Hori, gehiengoa zirelako gizonezkoak, baina, karo, gero... Baina ez da existitzen bakarri metal. Ikusatzen dugulean baita irudi sindikala dela metalezkoa, baina, sektore askotakoa direla. Karo, baina hasiera batean hortik sortu zen, ez? Bai, lantegietan eta hola, bai. Baina, karo, gero sektore asko bazeuden eta sortu ziren sindikatuak horiek guztietan, ez? Eta hori zen du, lorpena, ez dakit orain dela 3 urte izan zen, ikustea maiatza batean, sindikatu txikiak, klaro, ez da beti sindikatu handiak eta egotea pankarta nagusian denak emakumeak. Bai, Bai. SK, Solidari, Steilas, CGT eta hola, eta izatea una pankarta 8 emakume. Zerbait aldatzen ari da. Claro, baita ere, irudi horiek ez, edo hori ikusteak ere ekartzen du referente puntu hori. Claro, badaude elementok, dena da importante, baina daude elemento batzuk oso simbolikoa dira. Hori da, simbolismoa, ez? Azkenean, bai, eta bai, irudiak, ez, gero egiten dizute hausnartu pixka bat hori erreferenteen kontuarekin, ez? Azkenean, duela, justo izan ziren goiak, ez, aurreko larun batean edo, eta zuten gaur ikusi dut argazki bat, ez da guztiak txuriak, ez? Eta hor, non daude beste ez dakit... Aniztasuna. Hori da, ez? Esaten dugula oso herrialdi hori anitza, baina... Eta hor, ikuste zintasuna. Hori da, baina behar dituzu betaurreko jarri, ez? Txuri bezala, ez? Bestela ez zara igual batzutan... Ez zara konturatzen, ez? Eta gero igual antzaten dituzu, edo igual dituzu referente batzuk, direla ez dakit beltzak edo latinoak, eta badaudela, ez? Borroka horretan ez, eta orduan, esaten zuztras,
guztiz egia da, ez? Eta bai, behar dela nik uste horrelako irudiak eta gero erreferenteak, ez? Bai, eta feminismo hortaz adibidez baita ere beste komponentea razializatuena eta hola, ni ustez nahiko kontutan izan dugula, baina gero dugula baita ere kulturalki desberdintasun handiak eta zaila dela gure praktika txertatzea naiz eta nahi, eta egon behar zarela beti adi honekin eta nola erakartzeko edo nola hurbiltzeko. Bai. Eta aliantzak, benetazko aliantzak, ez beste menpekotasunean ustean, baizik eta dominazio menpekotasun paradigma horretan, eta hola eta bakarri gure ikuspuntutik, eta bakarri behar ditugunean, polita izateko irudia, baizik eta benetazko aliantzak, eta komplikatua da. Nola ikusten duzu hemendik ezakit 50 urtetara Iruñeko edo Euskal Herriako mugimendu feminista? Bueno, asko aldatu da azken urte hauetan. Desagertu dira asko taldeak, orain talde gutxi, baina dauden taldea daudela herri eta auzoan. Banda beste feminismo mota, porque normalean, hor bai mantentzen dira emakume internazionalistak edo indarkeria aurkako plataforma edo lurez lila, urbanak, baina dira kolektibo txikiak eta bar, eta gehien bat bilgune, baina gero eta gutxiago baita ere, adinaren araberan baita ere bere proiektu personala garatzean eta maizatearekin, ez dut esaten usten dutela feminismo, baina baita ere bigarren plano batean gelditzen direla, eta bar. Eta orduan militantzia puntu bateraino mugatzen dela auzoan edo herrian. Eta orduan askotan, igual badago olako kanpoko greba badela martxoaren 8 zauraren 25 kanpotik badaudela edo gune simbolikoetan aktibatzen dira, baina ez dago aktibatuat iraunkorki. Lortu zen azken grebarekin eta zaintza inguruan sortzea talde batzuk iraunkorrak errotxapean, guarten eta hola, baina zaila da mantentzea, mantentzea tensioa. Orduan, gero baita ere eskakizuna dela mantentzea momentu simbaliko horietan oso importantea dela baita ere, esatea asko garela, eta elkarrekin gaudela helburu batekin, ez? Eta argazki horiek oso potentea dela eta animo eta indarra ematen dutela mugimenduari, baina beste aldetik asko erosoa dela antolatzea zerbait txikia eta ez dakize, eta eraginkorra ere izan dadila zure eremu txiki horretan auzoan eta bar. Orduan, beti, gero eta gehiago eskatzen zaigula aukera izateko bi gauzak uztartzeko. Eta batzutan da zaila ere. Gauza potente bat antolatzeko Iruñardian behar duzula baita ere auzoetako indarra, bestela nondik elikatzen duzu. Zaila dela, ez dakit, ezin dut imaginatu, ni pensatzen dut, ikusten dela erronka potentek eta antolaturik, antolatzen jarraitu behar dugula, antolaketa ezinbestekoa, zaretua egon behar garela, eta jarri behar dugula helburuak argi ikusten ditugunak eta baita ere bideak elkarrekin aritzeko. Eta jendea mobilizaten da. Ni ustez oraindik oso mugimendu potente eta pensatzen dugu jarraituko dela izaten. Aurten emakume mundu martxa beti 5 urtez behin egin denean 2020tik aktibatu da nahikotxo, eta espero dugula baita ere orain hainbat ekintzak prestatzea eta hola, eta elkarrekin joatea Marsellara, eta baita ere horako gauzak animatzen dutela. Eta lehen aipatu dituzu emakume gazteak, 15-16 urtetakoak, nola animatuko zenituzke mugimenduetara sartzen edo parte hartzen? Lehenago, eskenik oraindik ez dakit, badaki badaudela, eta militanteak ere, nahiko gazteak ere, batzuk konturatzen direla ezin dutela
partekatu bidea horiek mutilekin, eta behar dutela beraien talde propio. Baina lehenago, ni horitzen ez, 80 hamarkadan edo hola, ziketa munduan egin genuen mintegi orokor bat eskidetzaz, garai horretan eta hola, eta institutoan egiten zituzen partaideak, ginen nahikotxo, 22, 30 eta hola, eta aritu ginen hamarkada bat edo elkarrekin hausnartzen eta hori, eta materialak sortzen, eta ikastaroak egiten, eta antolatu zuten institutu askotan neske gazteen taldeak. Eta hortikan, horiek elikatu zuten baitare talde feministak eta bar. Orain ni badakit, ni Mendillorrin bizi naiz eta hori egon dira. Orain adibidez hasi zirenak orain dela 10 urte, ja unibertsitate amaiera amaitu dutela eta orain daudela ja lan munduan, baina ez dutela utzi nolabaiteko tutorizazioa egiten dutela ateratzen direnei. Eta orain nik ez dakit nola funtzionatzen du, baina orain adibidez nire auzoan bai dago taldetxo bat, ez da izango izugarria, baina baita ere bere deialdi autonomoak eta grebak izan direnean edo martxoaren 8an edo zutabeak antolatzeko joateko manifetara Iruñera eta hola antolatzen dira. Bueno, aber jarraitzen duen, ez, lekukoa, eta... Hori da. Eta ze badago, ez? Badago, bai. Lantzeko, egiteko, eta behar da, guzti erindarra. Mila esker, Amaia. Mila esker zuei. Hemen egon gara solasean gustora eta plazer bat izan da zure ikuspuntua ere entzutea. Bale, mila esker zuei. Agur. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.